Ariketa hau ebazteko, hasiko gara irakurtzen, ondo baino beto eskatzen digutena. Eskultura baten perspektiba isometrikoa eskatzen dute. Horretarako, diedriko pistak ematen dira. Esaten da, ez dela derrigorrez murrizketa koefizienterik aplikatu behar. Hau da, har dezakegu neurriak zuzenean biztetatik eta eraman isometrikora. Eskatutako eskala 100 dena ez, metroak bihurtuko dira zentimetroak. Proiekzio vertikalean ikusiko ditugu altuerak. Izango dira beti ardatzarekiko lerro paraleloak eta haietara eramango ditugu lortutako altuerak. Proiekzio horizontalean berriz, izango dugu aukera neurtzeko isa ardatzan behar ditugu neurriak sortzeko zuzen paraleloak emango dizkigutenak puntuak oinplanta marrazteko. Neurri horiek har ditzakegu konpasa edo erregelarekin, eta 4 baino ez dira izango. Puntu horietatik jaurtiko ditugu zuzenak bai I ardatzarekiko paraleloak naiz isa ardatzarekiko elkarzutak. Lortutako neurriak eramango ditugu isometriko ardatzetara, kontuz eta ondo baino beto neurriak hartzen. Barneko irukian ikusten dugu nola dagoen hexagono bat. Puntu horiek ataratzeko jakiteko non dauden alde txikitsu horiek jarriko dugu 4. puntua isa ardatzan eta baliatuko gara paralelotasunez osatzeko hexagono hori. Badugu oinplanta. Orain eraikiko dugu enborra. Horretarako egin behar den gauza bakarra izango da altuerak jarri hexagonoaren puntu bakoitzan. Goiko tapaki hori arrastu dezakegu bai puntuak lotzen edo paralelotasunaz aurkituz. Orain hasiko gara lehenengo ostoa behan dauena marrazten. Horretarako joango gara puntuz puntu identifikatzen zein altuera dagokion. Hori oso garrantzitsua da. Jakin behar dugu zehatz-mehatz zein den altuera. Hori da duen misterio bakar. Era berean ebatziko dira bai 2. eta 3. Denbora guztian joango gara jaurtitzen puntuetatik z ardatzarekiko paraleloak eta hor altuera jarri. Eta puntuak lotzeko gogoratu paralelotasuna mantentzen dala. Beraz, puntu bat jakinda non dagoen, bestea dagokion altueran paralelo batean egongo dalako. Hau da 3. altuera, 3. ostoa. Eta azkena. Emaitza marraztu baino lehen, kontuz ibili behar gara, bereizteko zer ikusten dan eta zer ez. Zer geratuko zaigu eskutuan eta zer agerian. Azken momenturako utzi emaitzaren marraztearena. Ze bestela ez dugu jakingo zehatz-mehatz zer ikusiko dugu eta zer geratuko zaigun eskutuan. Horregaitik eskatzen dizuet edo gomendatzen dizuet ez marraztea, osorik amaitu arte. Batez be, nahi baldin baduzue jarri, ikusten ez diren zuzenak, eten. Ez da derrigorrezkoa, baina jarri dezakezue, noski. Hori bai, kontutan hartu zeintzuk izango diren, ikusiko diren eta ez diren zuzenak. Nahi eskero usten dizuet esteka bat GeoGebra ariketara, hemen agertzen dena ikusteko nola egiten den pausuz pauso, baina kasu honetan dago iz ardatza eta I ardatza daude aldatuta.